Joder! Zuri dagokizu arraldeko enpresa eta banketetxe. Ez dira pentsatzen? Ederra dira astelenetan. Ez apizia. Hola, baina zunea bia da, orduan. Now I don't claim to be a student, but I'm trying to be. For maybe by maybe I can win your love to me. Segui, Feli, segui! Don't know much biology. Don't know much about science book. Don't know much about the French I took. But I do know that Cállate. Mierda, estás en shock. Ay, ay, ay. Ay. Zenbat bider esan behar dizuet Bero, Bastu. don't know much about the French I Zertan aritu zinuten orduan? Zer da hori? Baietz zala esetz. Zer ze pasa hemen testuakin? Ai, Banekien, berandu, hala. Coño. Aideak ondoan eta senarra etxean. Horreken nago. Zer eskatzen zaio Lola? Aldizkariak saltzen dituzu, ez da? Gure helburuak alde eta diferentzu Gure... Kaka. Atxaldeon. Arratxaldeon, bai. Neri gateirak zerreza bat txai. Ja, bari dic, questa propetta della carica. Ez asmatu nor hautatuko duten arraldeko barkatu. Arraldeko barkatu. Saltzen. Eta gero testua ahaztu, eta berriro bota behar izan. Enaiz harritzekoa. Enaiz harritzen! Ertxos! Mareauta da nahiaz. Ole, barkatu. Tia, tan! Berri zoragarri badaukazu entzat.
Baietz, mendik aurreako lekzio guztiak ordaindu beharko ituk. Soy de Carleona, Asko jaki, joder. Película asko ikasi. Hala, hau da gauaren zoragarria. Kaleko bombilla baino polita gutxi daten. Muturra. Kaleko bombilla. Nondik. Bai, baina... Bai, baina hobedu be... Va. Hola. Balio du? Ke zaleta zula eta... Hau, ez da Jose Pantoni zemie. Baina erdi lotarnako, Izango luketa, neka mendia. Cuerpa tronco.